Apale noi, provia cisketane, tavono a mengera di mia tane sorzico caneco soschetarekin. E i due tagero egindet, se e i due impossibile sen a imbat jolas arkestea. Ba bueno, aurten ateratzen direnak edo jolas indiak eta hoiek sartzea ba sosketa ilunetako sosketako ba jolasaren zerrendan, ez? Horretatik egin dut eta ta bueno, baita ere ikusi ez da ba bueno, denbo okupatuta honaizelako. Eta bueno, besterik gabe betikoa saltzera ekingo diot. Bazkietza sistema nola funtzionatzen duen, 10 euro ordaintzen dituzu, urte beterako egiten zara bazkide gamera untzian, eta urte bete horretan ematen dizitzun abantaiak, ba, adibidez, hiero zozketan parte hartzea da, hiero zozketan parte hartu ez du, eta ira tokatzen mazai zuzuri, jolas bat irabazi, jolas bat aukeratzen duzu guk emandako zerrendatik. Zerrenda horretan ez badago zu nahi duzun jolasik, kasualitatez, ba, bueno, esaten dizugu ze prezio mugarteko daukazun eta jolas bat aukeratzen duzu zure gustokoa muga horretan barruan dagona eta bueno, hori zuretzat da. Eta bueno, bazkietza sistemak momentuz ez, baina gero zerbitzariak jartzen ditugunean VIP sarrera izango dute eta baita ere beste hainbat zaugarri etorkizunen etorreko direnak. Eta bueno, besterik gabe ba zorzketarekin go diogu. Sorte on guztioi eta ea ba, norden irabazlea. Ba, 34. Bazkidea da irabazlea, zorionak hemendik, jarreko gera zurekin kontaktuan. Eta, bueno, bidaliko izugu jolasen zerrenda, handik aukeratu, eta, bueno, zengo du. Eta, bueno, beste hoi, ba, urrungo hilean ikusiko ea alkarrea, sorte gehiago daukazuten urrungo hilean. Eta ba besterik gabe hamentxe utziko dugu. Urrengo hilarte, uztaileko izango data eta hala ba. Agur.